Eskuak behar bezala garbitzeko jarraibideak azalduko ditut orain. Eskuen higiene oso garrantzitsua da eta momentu oro egin beharko dugu transmisioa mozteko. Eskuak aktibitate bat egin aurretik eta ondoren garbitu behar ditugu. Baita eskuak zikin ikusten ditugunean. Egitea oso garrantzitsua da. Gainera, komunetan hainbat kartel daude, zelan modu aproposean egiteko. Gainera, ikutzen dugun guztia ondo desinfektatu beharko dugu hemen ditugun desinfektatzeekin. Eskuen garbitketa egingo dugu. Hasteko, behar dugun xaboi kantitatea proposa hartu eta ura bota. Eskuaurrak ondo garbitu, hasteko. Ondoren, eskuaurra esku gainean jarri eta ondo garbitu. Berdin beste eskuarekin. Jarraian eskuaurrak eta atzamarrak elkarlotuz ondo igurtzi. Gero, atzamarren beste aldea. Atzamar lodiak ezin ditugu ahaztu. Eta atxaskalak bebai ondo garbitu behar dira. Xaboia ondo kendu. Papera hartu. Ondo lehortu. Eta txorrota itxi. Papera zakarrontzira bota eta listo. Egin behar dugu 45 eta minutu bat bitartean, bale? Eta ondo egiteko eta divertigarria izateko abesti bat aukeratu dezakegu. Aproposena, pintxo-pintxo da.